Kalera goaz, Erandiora goaz, gure jaialdiaren edizio berria prestatzen ari dira. Maider Eguez, arratsaldeon! Kaixo, arratsaldeon Xabi, bai, hementsa gaude, Tartanga lanbide heziketako eskolan, institutu honetan, eta ikusten duzue gazte zinguratuta nagoela, landalan ari dira, ikusentzunezko eta ikuskizunen ekoizpena, hori da ikasten dutena, eta ari dira prestatzen azken ikutuak ematen gure izena daukan jaialdiare. Ikusten duzue kartela prest dutela, eta otsailaren 6an eta 7an Erandion izango da. Doainik, kontzertuak eta bar, gauza pila bat bi egunetan. Alain, arratsaldeon, zer moduz? Arratsaldeon. Zertan ari zarete? Bueno, orain udaletxeko plazan eta beste toki batzuetan aukiko dugun konexio elektrikoa zehazten. Bai. Hori ere, ondo lotu beharreko gauza. Bai. Neski. Bueno, pentsatzen dut, benetako jaialdi bat antolatzea, badela, ez dakit, modurik onena ikasteko benetan zer den ekoizpena, ez da? Bai, erronka oso polita da. Azkenean, zerbait erreala egiten duzunean, gogo gehiagorekin egiten dugulako, eta, bueno, azkenean ilusioz egiten dugulako. Bueno, badakite bi egunetan zehar egitaraua lepo, ekintzez lepo dagoela. Aipatuko dizkiguzu pare bat zita importante, garrantzitsu? Bai, bueno, lehenengoz Belakoren kontzertua, noski. Eta bigarrenez aurtengo berrikuntza bat tokiko musika lehiaketa. Eduki dugula, Erandioko artista lokalei honelako jaialdi batean jotzeko aukera izateko. Eta hori izango da, ostiralean eta larun batean? Bai, irabazle batek ostiralean eta beste batek larun batean joko dute. Bueno, lanean utziko zaitugu elektrizitate kontuak eta ondo lotzen, bale? Importantea data. Eskerrik asko Alain. Bueno, eta bagoaz beste ikasle batekin hitz egitera, hemen toki honetan ari dira diseinuko kontuak eta lotzen, diseinatzen, kolore asko ikusten ditugu. Hemen daukat Joanes, arratsaldeon Joanes? Arratsaldeon. Ze polita, zer da hemen pantailan daukatzuna, zertan ari zara? Haue jaialdiko triptikoa da, eta hori, eskuan izateko informazioa, hori jaialdi osoakoa. Hemen dekogu Erandioko mapa, gune bakoitzarekin, eta jaialdiko programazioa. Argi eta garbi, dena ondo azalduta. Bai. Eta hemen ikusten ditudanak, hauek dira, Belako eta staff. Hauek dira horrela lepotik zintzilik eraman behar diren ze hauek txartela hauek ez da, akreditazioak, bale, ez aiguzu, hau, Belakorentzako izango da? Bai, hau da pertsona bakoitzak bere akreditazioa izateko, eta, gune bakoitzean arazo barik sartzeko. Staff, zuek izango zarete? Hori da, bai. Ikasleak? Bai, ikasleak izango gara, eta maizuak ere, bai. Bai, esan behar dugu, irakasleek sekulako laguntza ematen dizkietela diela ikasle hauei eta Erandioko udala ere. Eta zenbat lagunen artean ari zarete jaialdi handi hau 4. urtez antolatzen, Joanes? Uste dut 50 ikasle edo, ja da izango garela, bai. Ondo joan dadila eta ondo pasatu, bale? Bai, mi esker. Eskerrik asko, Joanes. Bueno, eta hementxe ditut Iratxe eta Aitor, irakasleak. Arratsaldeon? Opa, arratsaldeon. Fin dabiltza, ikasleak? Bai. Bueno, horten gainera 4. gure jaialdia izango da, badaukazue esperientzia bat, zuek bai, beraientzako lehenengo urtea izango da, ez da, Aitor? Bai, hori da, 4. urtez egin dugu, irakasle desberdinek urteetan zehar, eta gurentzako, erronka polita da, azkenean ikasgelan lantzen dituzun edukiak edo modu errealean lantzea klasean, ez? Proiektu pedagogiko bezala aparta, ez? Da azkenean errealidadera eramatea apuntetan jartzen duena, ez? Total guztiz, azkenean ikasleak egunerokotasunean landuko deurien geuzek mundu errealean, klasean landutea, beste gauza bada. Eta Erandioko herriak zer moduz erantzuten du? Ondo, bai, alegintzen gara ere entzuten edo kontuan izaten, hortik Alainek aipatu duen musika lehiaketa, baita ere baditugu ekintza desberdinak, herriko elkarte desberdinak eta involukratzeko, ez, da kartelaren parte izateko, eta hor daude, de hecho, iraietik ona arteko elkarrizketa baten ondorioz edo. Bueno, baina gutxi falta zaizue, egun gutxi batzuk, eta, disfrutatzeko aukera ere ia izaten duzuen, eta eskerrik asko, eta zorionak. Zubiri, bai, eskerrik asko. Hementxe, Tartanga lanbide heziketako institutuko lagunak gure jaialdia antolatzen,
Eta ez ahaztu, 6an eta 7an izango dela, eta gainera dena doainik. Dena, doinik, ze ondo? Ze ongi. Maider Eguez, eskerrik asko, tartanga, hori ere apuntatu dugu, Bai. Eta...